Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio, hementxe gaude berriro. Egunon, ekipo, zer modu zarete? Egunon, Inigo. Egunon, ekipazo, ondo. Errepasatzen aritu naiz eta uste dut gaur idazle asko gogoratu behar ditugula, ezta? Bai, idatzi. Ze hitz zoragarria. Haizu, zuek idazteko makina erabili duzue edo ordenagailuarekin ibili zarete beti? Nik erabili izan dut, bai, Donostian bulebarrean bazagon jatetxe bat, idazteko makina bat zeukana, eta kartel bat zeukaten eta jartzen zuen mesedez erabili. Zeleko askotan, agian pianoak egoten dira hoteletan eta jartzen du ez jo, hemen, bai, eta orduan, ibili naiz, orain oso gutxi, baina niri gustatzen zait idazteko makina. Nik asko ez, baina bai, inoiz, erabili izan dut eta guk badu hemen gure laborategian 90ko markadako makina zoragarri bat, baina egia esan dena esan behar bada, dekorazio lanetan dabil. Zuk mai? Ba, nik ez. Nik noizean behin probatu dut, bi atzekin, klak-klik, baina nirea boligrafoa da. Oh, bola luma, hori ere, hitz zoragarria. Lo que dejo por escrito no está tallado en granito, yo apenas suelto en el viento presentimientos, pido lo que necesito, tinta y tiempo, tinta y tiempo, tinta y tiempo, tinta y tiempo. Pero me cuesta esperar. Y cuando toca decantar lentamente lo que siento, yo me impaciento. Bola luma, ze inventu derra. Nori bururatuko zizitzaion luma estilografiko baten puntan bola bat jartzea. Ba, nik badakit, hau Argentinan, Uruguain eta Paraguayen birome deitzen diote boligrafoari, lehenengo marka izan zelako, eta biromen markaren atzean bere sortzailearen izenak daude. Ladislau Biro eta bera naia, George Biro. Eta horien laguna, Juan Jorge Meine. Biro anai hungariarrek patentatu zuten asmakizuna Europan, baina inoiz ez zen merkaturatu. Bigarren mundu gerraren hasieran ordea, Argentinara emigratu zuten, eta Juan Jorge Meine lagunarekin batera, Biro Meine Biro fabrika sortu zuten. Eta hortik dator Birome hitza, ezta? Hain justu. Eta une horretatik aurrera, edo nork izan dezake eskuartean sorkuntza masiborako arma bat. Ezaztu elbide ondo jartzen irakurtzen dudanean naukaten zuloaren zenbaki astu dezadan zenbakia. Eskuz idazten duten idazleek euren sistema defendatzen dute pentsamenduaren eta idazketaren arteko komunikazioa askoz intimoagoa dela argudiatuz. Tintaren ari jarraitu eta isilaka arteria gortezin gisa kokatzen duelako. Idazteko makinaz idazten dugunok ezin dugu erabat ezkutatu nagusitasun teknikoaren sentsazio jakin bat, eta ez dugu ulertzen nola izan zen posible uneren batean gizakiek beste modu batez idatzi izana. Hala esan zuen behin Gabriel García Márquezek, gaurko egunez jaiozenak 1927 Kolonbian. Gabriel García Márquez, kolombiarra eleberregile, gidoigile eta kazetaria izan zen, maitasunez Gabo edo Gabito bezala ezagutua Latinoamerika osoan. 20. mendeko autore esanguratsuenetako bat izan zen, eta 1982 literaturako Nobel saria eman zioten. Bere lanek gorazarrek kritiko handia eta arrakasta komertzial zabala lortu dute, batez ere errealismo magikoa izenez ezagutzen den estilo literarioa ezagun egiteagatik. Elementu eta gertaera magikoak erabiltzen baititu beste egoera arrunte eta errealista batzuetan, bere lan batzuk fikziozko Makondo herrian daude girotuta. Los 100 años de Macondo sueñan en el aire. Y en los años de Gabriel trompeta lo anuncia.
Encadenado a Macondo sueña don José Arcadio, y ante él la vida pasa haciendo remolino de recuerdo. La tristeza de Aureliano es 4, la belleza de Remedio violín. Eskuz eta boligraforik gabe idazten zuen Luisa May Alcott idazleak, 1888an hil zen Estatu Batuar elebirrigile, ipuin idazle eta poeta ezaguna. 1878an argitaratu zuen Little Woman, eta Alcott familiaren etxean kokatuta dago Orchard House izenekoan Concorden, Massachusettsen. Askatasunez bada ere, bere haurtzaroan bere aizpekin izandako esperientzietan oinarritzen da. Eleberria arrakasta izan zuen, eta oraindik orain aurrentzako eleberri ezaguna da, hainbat aldiz film bihurtu dute. Alcott abolizionista eta feminista zen, eta ez zuen sekula ezkontzeko gogorik izan. Bihotzeko batean ondorioz hiltzen, bere aita hil eta 2 egunetara, Bostonen, 1888ko martxoaren 6. Aizue, baldakizue bolalumaren puntan dagoen sistemari esker buruz bera idatzi dezakezuela, eta bakizue bolatxo horri esker astronautek boligrafoak espaziora eraman dituztela. 88 urte beteko ditu gaur Valentina Tereshkova astronautak. Valentina Vladimirovna Tereshkova, kosmonauta, ingenieria eta politikaria, espaziora joan zen lehen emakume izan zen. 48 orbita osatu zituen lurraren inguruan, 3 egunetan lurretik kanponoski bakarka espazioko misio bat egin duen emakume bakarra izaten jarraitzen du. Didn't survive, and Yuri was spam in a can. The Soviets could still rule the heavens, but not with another man. Valentina Tereshkova, first woman in space, a factory worker, a party member, a perfect peasant's face. Valentina. Uste dut boligrafo batekin lor daiteken gauzari garrantzitsuena aipatzea ahaztu zaigula, Zeri buruz ari zara, mai? Esgrafiado edo puntu txikiekin egindako arteaz, Leni Meisek sortzen duenaz? Edo akaso pen espininaz? Bolaluma atzen artean erabiliz malabarrak egitea. Ez, boligrafo batekin lortu diren emaitza honenak kasete batean abesti bat bilatzeko izan dira. Eta 2021ko gaurko egunean justu Lou Ottens hil zen kasetearen sortzailea. Bolaluma abestiak bilatzeko artea ikusgarria zen bai. Lou Ottens zerberetar ingenieri bat izan zen, bere bizitza profesional osoa Philips enpresan lan egin zuena. 1963an asmakizuna Berlingo Internationale Funkausstellung Berlin IFA azokan aurkeztu zuen eta Alemanian masiboki ekoizten hasi ziren. Ez duzu sinestuko, baina oraindik kasete batzuk etxean gordetzen ditut. Eta hoien artean daude irratean egin nituen lehen kolaborazioetako batzuk. Player who took my cassette player, I loved it so. I can't let go, so tell me who took my... Tira, arezazue boligrafoa eta idatzi nor etorriko den gaurko saiora. Badibidez, Yolanda Arrieta, idazlearekin arituko gara, 2025ko Urrezko Kalabazasaria izendatu berria. Iruña Astiz Arkakuxok azalduko digu ze jaleoa den webgune baten barrunbeak eraikitzea eta kudeatzea. Xabi Tolosak jolas bat prestatu amendu, niri honek sekulako beldurra ematen dit. Ez badugu ezer utzi tinteroan, hasi ingo gara edo zer? Tintarekin buruz bera idatzi badaitekela. Jarri dezagun mundua, hankaz gora. Egunon, txipiro joak, martxoak 6 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo egunon. Egunon guztioi, gora boligrafuak. Eta zuekin Goiuri ez izarandia, egunon Goiuri. Egunon. Altza burua. Erzuna etortzen badera. Oixe. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 935 du, goizak 10:17 martxoak 6 gu 3 zuek milaka urrengo. 2 orduetan bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Agartzen zaizkit loreak horri deigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizanean simeldu egiten dira, urruntzen naizanean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zela ematen du. Horta Goizeko 10 eta barkatu. Goizeko 10 eta 19 eta hementxe kantu ederronekin, Amapola kantuarekin egingo dugu. Gaurko saioaren, lehen kilometro hau, Mai Gorostiaga Pozoren maite dutarekin, egunero bezala maite dutekin abiatzen baitugu saioa. Hasiko naiz ni ba. Gaur bota behar dut aldarri bat. Maite ditut liburu zainak. Oso gutxitan gogoratzen gara beraietaz, atzo hasi izana oza jaialdia, arrasaten, eta kulturateko liburutegia, asunane, izugarrizko ekipoa, eta haiekin izketan, eta hori, gogoratu nintzen, ze balore, ze garrantzia da, ze garrantzitsuak dira, liburu zainak, ez? Askotan, ez bakarrik zaintzen dituztelako ze hori, baizik eta programatzen dituztelako kultur ekitaldi ugari, ipuin kontaketak hitzaldik, solasaldik, ez dakit, literatur klubak, eta bar. Eta benetan, badira oraindik bokazionalak direnak, eta uste dut, nire musu handiena beraientzat, maite ditut bokazionalak diren liburu zainak. Amapola zelai bat daukat barrenean, Amapolek baretu itxan naute, Eta zure maite duta, Goiuri? Nere maite duta, maite duta. Ze, begira, atzo maite dutetan, Pablo Zurutuzak esan zuen berak maite zituela, Ibai Ertzetan eta ikusten dituen ahateak. Eta berak izan nahi duela ahate.
Ze ikusten dituela hor erreketan eta ibaietan eta lasai daudela eta korronteak mugitzen dituela batzuta, baina bereiek ez dira asko mugitzen eta hortxe hilaran joaten direla, familiak osatuta horrela eta ibiltzen direta eta lasaitasuna transmititzen dietela eta berak izan nahi duela ahata. Eta atzo lagun batekin nengoen kalean etxeraino lagundu nion eta bueltan bakarrik nindoan oinez eta zer ikusi Ibaien eta ahatak. Pentsatu nuen, begira, Pablok gaur, bigarren kafeko maite dutetan, aipatu ez balitu, animali hauek, ni orain enitzake geratuko hemen atei begira. Agian ikusiko nituen, edo agian, baina ez nien jaramonik egingo. Eta nola Pablok maite dutetan aipatu zituen, tarte hartu nuen, begira jartzeko, eta pentsatzeko, arrazoi du Pablok, argazki bat atera nien, beste aurkezlei bidaltzeko, eta taldera, WhatsApp taldera bidaltzeko, eta begira Pablo zuk aipatu duzun maite duta, eta esan nuen, ze polita, ez? Ze, agian beste norbaitek azaldu arte, ez diozu ikusten, hori ez, edertasun hori, eta orduan gaur goizan antzeko zerbait gertatu zaitze, ikusi dut bideo bat Instagramen, 6 urteko ume bat emozionatuta zegoela. Ze, berak galtza bakeroak zituen jantzita, eta ama etxera sartzen denean konturatzen da amak galtza bakeroak dituela jantzita. Eta orduan, joaten da aitaren bila, ea posible den, aitak ere galtza bakeroak egitza jantzita. Eta joaten da aitaren gana, eta aitak galtza bakeroa jantzita ditu, eta ume horrentzat, ume horri buruak eztanda egiten dio. Eta nola da posible, etxe honetan 3 gara eta 3 galtza bakeroak jantzi ditugu gaur, 3, ez? Eta ze polita eta pentsatu dut, ume horren maite duta da, bere ama eta aitaren galtza antzekoak jantzi dituela, eta pentsatu dut, ze polita, ez? Besteen maite duta korrela ikustea, eta detaile txiki horietan fijatzea, izan daitezke ahatak, izan daitezke galtza bakeroak, edo dena dalako. Voy a escribir algo que duela porque me jode que todo se muera. Puedo dormir con esta pena, pero la culpa. Nik ere maite duta nuen buruan gorko, baina maite dut ezarekin ingo ditugu rengo minutuak, zuen baimenarekin. Kantonek dion bezala, nire ere amor ematen dialako gauzak hiltzea. Eta atzo jakin genuen Ordiziako klasikoak Euskal Egutegian dugun, txirrindularitza lasterketa gutxi horietako batek, zoritxarrez gehiago ziren eta joan dira beste batzuk ere galtzen, urten uztailaren 25 urtero bezala, uztailaren 25ean egitekoa zuen 102. edizioa eta bide batez Espainiar Estatuko lasterketa zaharrenean bihurtzen zuen edizio berri hori, ez dela gertatuko. Antolatzaileek joan den urtean 30.000 euroko defizita osatu zutela, 30.000 euro. Ez gara 200.000 eurotazari, ez da 1.000.000 euro batez kontuan hartuta eta testu ingurua emateko honi, turraren Euskal Herriko irtera 10.000 eurotik gorako kostearekin osatu genuela. Espainiako bueltari etapak ematen zaizkiola Euskal Herriko emate tokitan diru publikoz osatuta, eta ez direla 30.000 eta 300.000 eurorekin egiten horrelakoak. Baina Ordiziako klasikoak bere 102. edizioa osatuko etzuela, eta 102 urte eta gero, agur esango ziola, iragarri zuen atzo, eta sentimendu asko datozkit, egia esan jakin ere badakizue, ziklismo zaleak garela asko etxe honetan, ez dakit, amezketatik gora lasterketa hori ikusitakoak gara, Jalabert, Olano, edo bestelakoakan irabazten Ordiziako klasikoaren posterrak etxean jarri ditugun zoro nerabe horietakoak gara. Ezken nuen, ez superpop eta ez da futbol kromoen karpetarik. Guk, Abraham Olano genuen, edo ez dakit besteen bat txirrindulari genituen, ez da. Ordiziako klasikoak atzo agur esan zuen. Pentsatu nahi dut, ez dela oraindik behin betiko agur bat, jakin ere badakit azken orduetan eta iragarpen horren ostean hainbat mugimendu egon direla, akaso banketxe batek edo kutxa batek oraindik salba dezakela 30.000 euro oso diru gutxi da, horrelako antolakuntza bat eta zari garenean, oso gutxi da esan da bezala turraren irtera 10.000 eurotik gorako zazeigunean edo beste hainbat lasterketen irtera garestiagoak direnean askoz, baina
tira, hausnartzera eman beharko digun zerbait da, antolakuntzak uste dut, bueno, SOS-en moduko bat jaurti zuela atzo, hori pentsatu nahi dut, eta ea baurren orduetan, erantzun azkarren batek lasterketa salbatzen duen, baina behin lasterketa salbatuta, hausnarketa karatago joan beharko du, oinarrezko ziklismoaren egoera oso kaskarra da, ziklismo profesionalaren egoera oso kaskarra da, gure Euskal Talde behartzuen horrek Euskaltel Euskadi izena darama, baina Euskaltel jadanik ez da Euskal enpresa bat, saldu egin genuelako, saldu egin zutelako, beraz, hausnarketak oso sakonera mamarko gintuzke eta jarriko gintuzke, akaso gure lotxekin pare-parean eta horrek akaso mingilago egiten du, beraz, maite dut ez-en zerrenda honek osatzen du gorko, nire maite dut eza. Bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da. Itzi begiak harin joango da, itzi begiak bukatuko da. Lotu egin naiz, haize zakarrak eraman guena, gorputz osoaz zaiatuko nahi, hauek entzak itoko oraingoa. Itzi begiak harin joango da, eta hemen gure txatean ere badauzkagu hainbat eta hainbat maite dut eta hainbat kontu. Gorkak esan du egunon, Irukote, egunon gaztiak indiokerrek. Zorionako jana azkoen naiz irratiko neska panpoxa. Bueno. Gorka Santestebanek zera bialdu digu, oiana azkoen lankidearen zat, ez dakit, bertsoa den, edo kantua den, edo zer den, oraintxe jarriko dizuegu, entzuleok, Gorkak oianaren zat bidali digun. Hau, baina entzungo du abiadura normalean, beste laskar xamar jarrita daukatetamen. Zorionak oiana zure egunean, mikrofono aurrean ta paraleloan, zebrabide atxaldez goizetan lanera, muxu bat oiana zuretzako da. Hortxe Gorkaren zorion mezua, eta hementxe mezu gehiago zorionak indioker ze pozadatzu ikustea, ze politia sukaldaritza ikustea zuzenean. Nire maite duta da, aurreko ostiralen martxoan bertsoa kantatu non eta ze politia, zure herrin aurren kantatzea. Eta herrin zure bertso bat gogoratzea eta kantatzea. Ez daukat lotxarik, ni Al Capone, bai Al Capone, bai. Mafioso jamarra izgurka. Bueno, indiokerrek dio baiet, ze posa mantziola Gorka ikustea, baina liau da zebiela. Mai ekarri audio horiek dio Gorkak, apirilak bostean jungo naiz egun guztirako. Dantzaren balorazioa ere iritsi da gure txatera. Inigok 10, Maik 8, Goiuri 7. Goiuri oso despistatua da, baina oso jatorra Inigo jarri bertsoa, bai jarri eta dago. Hemen nekane altzeleik nire maite duta da, nire amarentzat, jada bigarren urtea ez dagoela gure artean, baina zauden lekuan zaudela zorionak. Eta hemen Gorkak dio arazo teknikoak. Ez, arazo teknikoak ez Gorka. Nola da? Gauzatxoetan genbiltzan, zu. Zibegiak bukatuko da, zibegiak ezin gaitu erama. Ba, entzuleok behar den guztia maitatuta eta maitatu ez dugula edo maite ez dugula aitortuta, bagoaz gaurko saioaren lehen gonbidatu orkestera. Hementxe bigarren kafean naiz irratian goizeko 10 eta 39 diren honetan.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Azkar batean ez badiogu paso ematen, gure hurrengo gonbidatuak, ai, nitaz ahaztu dira esango du. Baina ez gara ahaztu ez. Kontua da, erdilo gabiltzala. Kulun kutxunak entzuten ari garela eta aho bete amets gabiltzala. Eta gure ametxetan, antxe datozela itzalbetik, Basa Jaun eta Martin. Badoa zela, Maialenen usainaren atzetik, Iturretako ermitaraino. Eta zer topatuko dutean ermitaren atarian, kalabaza bat, urrezko kalabaza bat. Ederra zaude goizetan. Kalabazak jabea du ordea, Yolanda Arrieta. Merezita eman diote kalabaza hori, hau zago jaialdiko antolatzaileek zebai, kalabazak jasotzea batzutan ona da. Merezi du Yolandak izan ere aditua da antzerkian, kultur eta gizarte antropologian, idazketan, ipuinetan, eta gauza gehiagotan. Galdu dute nola esan. Eta beraz, gurera gonbidatu dugu, gaurko egun honetan. Egunon Yolanda eta ongi etorri, bigarren kafera. Egunon, funtzionatzen du honek, invento honek, bai? Bueno. Bai noski. Egunon danoi eta eskerrik asko Inigo, Goiuri eta Mai, zuen txokora gonbidatzeagatik. Eta hemen ari naiz, gauza raro algo egiten, ni aurrez aurrekoa naiz, oraindik, ez dakit eskola zarrekoa, edo bai, kalabazen garaikoa naiz. Eta maite ditut kalabazak eta kalabaza lurrean, eta eskuki jasotzea, eta begietara begiratzea. Oraindik ere maite dut hori. Yolanda, ordenagailua idazmakina eta boligrafoaren artean, batekin geratu beharko bazenu zeinekin? Arkatzakin. Estaldetera arkatzarekin gainera, ez edo zein arkatzekin. Merkeena da, eta ez dugu gehiago behar, gainera borratu inaiteke. Eta ondo dago, zirriborroak behin eta berriro garbitu behar dira, zerbait argia edo atera nahi bada, ezta? Eta zirriborroak ere aldarrikatzen ditut, kalabaza, zirriborroak, aurrez aurrekoa, azkenengo mohikanua naiz, azkenak gara, ez gara bat, edo bi, kuadriatxo bat gara, eta gora azkenengo mohikanuak. Aizu, badago mito bat, esaten dena, ari zirela, NASAko astronautak eta zientzialariak, boligrafoarekin bueltaka, ea ze tinta zen aproposena, astronautek, espazioan erabiltzeko, ze gravitatearen kontuarekin eta boligrafo batzuk ez omen zuten funtzionatzen, eta karo, bolatxoa tinta gora, bera, bueltakari zirela, eta ez dakitzen bat dolar, euro esan barronez, baina dolarrak izango dira, dolar, milaka eta milaka dolar jaurti zituzela ikerketarako, ez? Ikertzeko zein tinta, zein den boligrafo onena, eta halako batean, norbaitek esaten dien, sovietarrek aspaldi konpondu zutela arazo hori, arkatza erabiltzen zutelako. Eta arkatzek ez duelako arazo hori ematen, eraz. Bai, hemen arkatzaren aldeko aldarrikapenak onartzen ditugu bigarren kafean. Hombre, perfektua ez da, zairo zuaitzak ere bota behar dira, eta orduan, gauza perfekturik ez daukagu, baina, ez da asko behar. Zatitxu bat behar da arkatza egiteko, eta irauten du, Arkatza bukatzeko baduzu bat idatzi behar da? Badakizue, nire lehenengo akordeo irakasleak, duela 2 urte utzi gintuen Isidro Larrañaga jaunak, eukitzen zen bere eskuan, horla erdigunetik helduta,
aurrera eta atzera nahiko gizon urduria zen, eta klase ematen zegoela, arkatza beti, arkatzarekin gero partituretan anotazioak egiteko, hemen polikiago jo, edo behatzak jartzeko, ez, ze behatzekin jo nota bakoitza, eta bar. Eta bukatze zuen urtean zehar, denboraren poredioz, arkatza erditik hausten, gastatu egiten zuelako. Horrela, ez dakit hau nola azaldu hitzez, mai, Goiuri, laguntzen badiazue, atze erakuslearen eta azlodiaren artean hartzen zuen arkatza erdi-erditik, eta egiten zuen gora eta bera mugitzen zuen. Gora eta bera edo biratuarazi egiten zuen, hor ardatzaren baitan, eta gastatzen joaten zen arkatza, eta batean klak egiten zuen. Eta beste arkatz bat hartzen zuen, edo hori bera bizatitan txorrostu eta ja bi arkatz zituen. Behatzak ez ziren desgastatzen. Esan Yolanda. Ez, behatzek ere igual, itzeingo balute, behatzek ere igual esango lukete. Ai, hemen arratxo bat edo bi niri ere gastatu zaizkit, baina posik egon naiz hor igurtzian. Arkatzarekin igurtzian. Tani gustatzen zaizkiguelako igurtziak. Hori da. Sorkuntza lanetan murgildu aurretik eta kalabazasaria eta kontutxo horiek Yolandari esan behar diogu guk gure gonbidatuei bi galdera egiten dizkiogula beti eta bi galdera horiek agian ez dutela zerikusirik zuen lanarekin, baina apuro horretan jarri behar zaitu zegu, gonbidatu guztiei egiten dizkiogu bi galdera hauek eta Yolanda nik biak egingo dizkizut eta zuk bat aukeratuko duzu erantzuteko, ados? Bale, bai, ados. Lehenengo galdera da, nola irudikatzen duzu edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala. Hori lehenengo galdera eta bigarren galdera zure bizitzari buruz pelikula bat egingo balute, eta etortzen da zuzendaria eta esaten dugu, Yolanda, egingo dugu zure bizitzan oinarritutako pelikula bat, baina pelikula ez da izango jaiotzatik orainera arte. Aukeratu behar duzu soilik zure bizitzako etapa zehatz bat eta etapa hori kontatuko dugu. Errepikatuko dizugu, edo zezu biok. Yolanda, orain entzuten gaituzu. Eginda. Galdu dugu, Yolanda. Gereziak ahora eskuak dira lehen ukituarekin igotzen dutenak arbola eta gainean zue batek banatzen du kulpa kristaua do oraintxe, eske eroriko naiz Juan izarete. Yolanda, berreskuratu zaitugu. Lehenengo entzun dut, hiletarena eta bigarrena... Venga, lehenengo erantzuri guzu, bestela demoraria begeratuko gara. Eta nola irudikatzen duzu zure hileta, Yolanda? Juan eginda. Juan, eginda, orain bai? Bai, Yolanda, ea gai garen, kontatzeko nola irudikatzen duzun zure hileta. Ez dut inoiz irudikatu. Hori uste dut gelditzen direnen esku geratzen dela, ez da? Behin hilda gero, dik hileta baino gehiago, maite ditudan hoien oroimenean zerbait hitz bat edo irudi bat edo zerbait geratzen bada beraien bizitzan lagungarri dena, hoixe uste dut izan daitekeela hiletarik perfektuena. Maite dudan jendearengan zerbait ustea, beraiek bizitzan jarraitzeko lagungarri dena. Ze ona. Sufritzen du eta ez galdetu zeren ez dakit zertaz. Bueno, Yolanda, atzo hasi ginen, hau jaialdiarekin, aurten, prentsa horrekoan aipatu genuen bezala, euskal kontalarien izeneak, argi daukagu, norentzat izan behar dela urrezko kalabaza sari hori. Beti erreferente bat hartzen dugu, eta, zure izena egia esan, askotan atera da gure topaketetan, gure bazkarietan, gure afaritan, mai onduan normalian, bazkaltzen afaltzen gaudenean, kontalarien artean, beti horrelako, ez dakit maistrak agertzen direnean, Yolanda Arrieta behin eta berriro atera da. Ze bat da hain garrantzitsua ahozkotasuna zure literaturan, zure lanean? Neuretzat izan delako ahozkotasuna oinarria eta lurra.
azken batean, iruditzen zait, azken urte hauetan ari garela denbora guztian kontzeptuen munduan, eta ahaztu egin dugula oinarria. Eta oinarria da, jaiotzen garenean, zentzumenak hor daukagula irudimena, oroimena oraindik hor dagoela osatzeko edo, eta sentitzeko ahalmena daukagu. Eta hor, begiak zabaltzen ditugun momentuan, ari gara, umea ari da, mundua irakurtzen, baina bat behar du hori interpretatzeko. Eta hor, lehenengo liburua ahotsa da. Orduan iruditzen zait, ahotsa dela lehenengo liburua, ahotsa dela lehenengo kodea, mundua pixkat irakurtzen, ulertzen ikasteko. Umeak jaio berritan bere bakarrik ezin duelako, norbaiten premia duelako, eta norbait horrek ahoskoaren bitartez ematen dion lehenengo bidea, kodea, norabidea, hori da, hain da garrantzitsua, iruditzen zait, hortxe hasten dela dena, hor hasten da hizkuntza, hor hasten da afektua, hor hasten da musika, hor hasten da bizitza, eta bizitzaren atzean dagoen guztia, izenak simboloak dira, eta simboloen bitartez goaz, dagoenari zentzu bat ematen. Orduan, hain da garrantzitsua, eta era berean, hain da oinarrizkoa, arkatza bezala denok ari gara bolalumaren inguruan, eta nola tinta, nola gorde espazioan, eta ahaztu egin dugu, igual, arkatz batekin nahiko dela, ahaztu egin dugu askotan, ahotsa, alboratu egin dugula, eta orain ari garela, gazteek ez dute irakurri nahi. Bueno, igual, baita ere, oinarrira bueltatu behar ere badago, berriro ere, zer dago paperean, eta zuk zer sentitzen duzu, eta ahotsak sendatu egiten gaitu, ahotsak kulunkatu egiten gaitu, ahotsak geure lekura, geure barne etxera itzularazten gaitu. Ahotsa hain da garrantzitsua, eta ez dauka adinik jaiotzan izena emateko gauzei, eta gero izen horrekin norberak nola ulertzen duen adierazteko, eta geroago komunikatzeko, eta geroago gauza horiek guztiak egiten jarraitzeko, hileta egun etorri arte. Eta ari gara pantailaren garaian, eta ez dio kentzen, pantailekin nago nian orain zuekin hitz egiten, pantaile bidez, eta ez dio kentzen, baina ahotsak eta aurrez aurreko ahotsak uste dute gauza asko sendatzen dituela. Era bat adoz. Atzo gauen afaltzen, Celestea Argentinarra etorri da, eta Amaia egidazu, Bizkaitarra etorri zane bai saio ikustera, eta hirurok afaltzen, mai gainen izan genuen horrelako teatruliak, horrelako solasaldik gure gremiari buruz, gure lanari buruz, eta Argentinarrak zion bere bide naturala dela literaturatik, asko idazten du, eta hortik paperetatik sortzen dira bere ipuina, bere kontalaritza. Guk hitz egiten genuen Euskal Herrin askotan igual joera kontrakoa daukagula, hainbeste ipuinak entzun, hainbeste jaso dugu askotasunez, gero akaso egunen batean idatziko dugula. Nikolas Bonaventurak esaten zio, hainbeste aldiz ibiltzen ditu nire ipuinak, akaso egunen batean idatziko dudan baten bat. Zure jatorrizko, zure sorkuntza prozesua askotasunatik sortzen da edo literaturatik? Ahoskotik. Nire aitak musika jotzen zuen, berak fabrikan lan egiten zuen, baina gero asteburutan Markinako herriko bandan jotzen zuen, eta guk etxean beti patzun, hola ibilikara beti. Eta gero gaina aitak genio bizia zuen, eta orduan derrigor belarri hona euki behar gendu, ezin zan desafinatu. Orduan, hor ni mugitu nintzen da. Nire lehenengo hizkuntza izan da doinua, musika izan da. Eta orain ere, idazten dudanean nik hortik jotzen dut, eta askotan ozen irakurtzen dut, eta musika hori lortu arte, paragrafoa ez da ondo. Eta batzutan, hitza ere aldatu egiten dut, iruzela batek bira, eta A-arekin edo erekin bukatu, paragrafo horrek, musika horrekin, pun. Are gehiago, idazten ari izenean askotan eukitzen dut, hori izan behar du, eta gero juten ez betetzen letrekin. Hori hor daukat, baina hori da bide bat, mundu guztiak ez du horrela egiten. Horrek eraman aukero kontzeptura,
abstrakziora, azken batean letra abstrakzioa dalako, bai? Ni horregatik aldarrikatzen dut, neure bizipenak horiek izan dielako, lehenengo sentipena esaten dut baita ere, zentzuen bidez jasotzen duguna, sentitzea, eta gero hori konzeptualizatu. Nik horrela egin dut, eta nire tailerretan eta hortan oinarritzen naiz. Eta zerbait ikusten dudanean oso abstraktu dagoela, eta ekartzen dut berriro ere gorputzera. Eta gorputzera ekartzea zer da? Irakurtzen ari garenean, ozen irakurri, ahotsak bereizi, eskuak erabili, batzutan tentetu, antzestu, bai? Hori da gorputzera ekarri. Eta orduan, ikusi egiten da, sentitu egiten da, gorputzera ekartzerakoan, eta hobeto ulertzen da. Baina nik horrela ulertzen dudalako nire sormen prozesua, eta hortan lan egiten du tailerretan. Baina horrek ez du esan nahi hori denik bidea, hori da bat. Baina nik gorputz bat daukat, buru bat daukat, orduan nik neuren gandik, nitik lan egiten dut, eta nitik gurako espazio hortan horrela funtzionatzen dut. Idiotak asko daki, ezagutzen dut leku sekretu bat. Entzuleok, Jolanda Rita agurtu egin behar dugu, horrela egin behar dugu, bera ere liberatu behar dugulako beste eginkizun batzuetarako, baina urrezko kalabazasari hori behar bezala gozatu, dastatu, eta izango dugu bigarren kafe lasaiago, aurrez aurreko bolaluma edo arkatza eskutan dugula, hartzeko aukera. Jolanda, muxu handi bat eta laizter arte. Zeuei, muxu bana eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Segi hain fin. Berdin. Arkatza, bola eta boligrafoak, tanak dira lagun. Agur. Toki bat, Gorka Orbizuren kantu honekin urrengo segunduak eta bagoaz segituan Izanen gazte aldizkari ezagutzera, June Romatet Ibargurenen eskutik. Inork ez du ireki nahi, hotz egiten du kanpoan, ezagutzen dut leku sekretu bat. Tori koordenatuak, eta itxaroi da zuan. Keep calm and bigarren kafea. Idatzen nuen beste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean. Idazle, ilustratzaile, argazkilari, poeta edo orokorrean gazte sortzaileentzat pixkanaka txokoak sortzen ari dira azken urte hauetan. Oholtza gehiago zabaltzen ari dira gazteenentzat, aukera gehiago sortzen. Lehen, hauen obrek argia ikus zezaten, lehiaketaren batean irabazle sortatzea zen bidea. Gaur egun, pixkanaka ari dira tokia egiten. Asmo hori jarraituz, sortu zen pasaden irailean Izanen, gazte sortzaileen aldizkaria. Artista bakoitzak bere artea publikatzeko txoko berria da. Lehen alea argitaratu zuten jada, eta izandako arrakasta kontuan hartuz, bigarren alea prestatzen ari dira gaur egun. Proiektu berri hau azaltzeko, gurean dugu Maria Zarrabeitia, eta lehenik eta behin galdetu nahi nizuke Maria, ezagutzen ez duenari nola azalduko zenioke zer den Izanen. Holan laburrien, Izanen euskal artista eta sortzaientzako gazte aldizkari bat da, aldizkari digital bat, eta ale bakoitzeko heldulekua proposatzeogu, izen alda esaldi bat, hitz bat, sentsazio bat, eta hortik abiatutako lanak jasotzeogu. Ez da hau formatuari dagokion zinolako mugarik, izenaldie testuak, gehien bat izaten die testuak, baina izenaldie bebai ilustrazioek, argazkizek, bidizuek, komikizek, abestizek, eta edozer. Beraz, Izanen artea orokorrean bilduko duen aldizkaria da, baina proiektu hau ondo azaltzeko agian hasierara joko dugu, nola bururatu zitzaizuen aldizkaria hau sortzeko ideia? Gu Izanen gara sortzi taldekide
eta ezagutu ginen Urruzuno literatur lehiaketak irabazleei sari moduen eskaintzen zien literatur egonaldian. Han egoinen 5 egun elkarregaz, eta hortik sortzen da arteantzako espazio demokratiko bat sortzeko ideia. Ezagutu ginen literaturaren esparruan, baina konturatu ginen danoi gustatzen jakuzela artean beste forma batzuk, eta orduen hortik ateratzen da bai ideia hau, zeinetan gukon hartzen dugun materiala, ez da bakarrik literatur materiala, baizik eta artea bere forma danetan. Beraz, literatur egonaldi batetik sortutako ideia izan zen, baina ideia hori garatu behar izaten da, eta forma eman, gaur egun izanen den hori sortu arte, zein izan zen prozesua? Hasieran izen zen nahiko kaotikue, ze naiz da nahi zentzu eta orden bat emoten saiatu, bakoitzak zeko zenpilo bat ideia eta dana ekartzie lurrera esan aprobatzaia. Baina astiro definitu ginu zen hobeto helburuak eta gure intentzioe izan gendun argi, eta hortik aurrera lanak banatu ginu zen apurua eta seginen lanien. Sortu ginu zen sare soziala, webgunie, jarri ginen kontaktuen ezagunegaz, lagunegaz, artistegaz, eta konturatu ginenerako gure lehenengo heldulekoa proposatu gendun. Izen zala hasieran ez egon ezer. Hori izen zan gure lehenengo alean gaia edo elementu zentrala. Isiltzen alegindu arren, gu gabestuko dugu, entzuten ez gaituzten jantzat. Aipatu duzu, ezta? 8 pertsonen arteko proiektua izan zen, 8 pertsona elkartu zineten osatzeko, baina zer ikusi zenuten edo ze behar ikusi zenuten gaur egungo egoera honetan izanen sortzeko? Zer beharri erantzuten dio? Esan moduen, gu ezagutu ginen sariketa baten, eta naiz da egon oso gustora, konturatu ginen ezaguela lehiaketetatik gure lanak erakusteko modurik. Lehiaketa bat irabaztea zan gure lana ezagutarazteko bide bakarra. Orduen, guk sentitu ginen ez gendule gure bidali bakarrik lehiaketetara gure lana. Guk konpartitu eta ezagutarazi nahi dugule. Orduen hemendik sortzen da artearen demokratizazio prozesu moduko hau, non eskaini gura dugun konpetiziorik gabeko espazio bat. Ez dugu sinezten lehiaketen beharrezkotasunean, uste dugu artea oso zabala dela eta danontzako lekua dagoela. Guk guztion obrentzako etxe izan nahi dugu presio eta lehiakotasunik gabe. Beraz, zehaztu zenuten zuen bidea, jakin zenuten nolakoa nahi zenuten izatea aldizkaria, eta nik uste jendea zuen webguneetan edo sare sozialetan begira hasten bada, konturatuko dela agian ez dela ohiko aldizkari bat. Ez duzue zuek idazten bertan, ez da zuek idatzetako aldizkaria bera. Ez eta bai, izan gure lanak bidaltzen dugu badau sortik gure sorkuntzak, bagarelako artista, baina ez dira soilik gurie. Bidaltzezko esan lanak argitaratze guztanak, eta hortik tartetik guriek bai dauz. Baina ez da gure obra erakusteko leku bat. Gure aldizkari da gazte sortzaile guztion obrak ezagutaraztekoa, danak diez ongi etorriak eta guriek partien dauzen arren ez da guretzako espazio bat. Sortzaile da nontzako espazioa da. Behin eta berriz ez aipatu dugu elkarrizketan zeharrez, Euskal Sortzaileentzako espazioa dela, nola izaten da hauekiko prozesuan, ze bide burutu behar dute hauek haien lanak bidali eta horiek aldizkarian ateratzeko? Gure webgunean badeko atal bat, nun asaltzen dugun lanak zelan bidali, eta da nahiko prozesu simple bat, helarazte oskuez sorkuntzak mezu elektroniko baten bidez, eta bebai bidaltzen dabe eskubide artistikoen dokumentua, hau guk eskaintze dugu bakarrik bete behar da. Eta listo hori da dana. Mezu elektroniko bidez ikin dugu, askotan
egize da, gurekin harremanetan jartzen diela sortzaileak Instagram bidez lana bidale aurretik dudak argitzeko edo galderak egiteko edo zer komentetako, baina ofizialki lanak bidali bidie gure helbide elektronikora. Behin eta berriz gabiltza hemen ez, prozesua nolakoa izan zen, nondik datorren ideia, zein bide egin behar duten, baina aipatu dugu behin baina gehiagotan izanen izena duela proiektu honek, nondik dator izen hau, nondik sortzen da izen hori? Gu ezagutu ginean sentitu gendun zelan naiztaldizkari hau sortu, ez ginen ezer, edo behintzat hasieran ez ginen ezer, eta genek izen sentimendu hori zeukegule guk, eta sekola jente artista askok. Eta hortaz, etorkizunari begira planteatu gendun izen hau, izanen, ala izango, gauza bera da, etorkizunean proiektatutako ditza da, eta guk zerbait bihurtu gure dugu, guk espazio eta askatasun bihurtu gure dugu, eta horregatik da izanen, horregatik da esperantza, eta horregatik da etorkizunean proiektzio bat. Etorkizunerako proiektzio bat da, beraz. Baina behin baino gehiagotan, edo zuen sareetan ikusi dezakegunagatik, izanen gazte sortzaileentzako tokia da. Zergatik da gazteentzat edo zer behar ikusi zenuten gazteek toki hau izateko? Euskal kulturan utxune bat sentitzeogu gazteoi dagokionez, ze badauz aurrentzako proposamen eta espazioak eta nagusientzako bebai, baina guk gazteok urratu behar dugu gure bideak eta eraiki zubi barrizek eskotan sentitu eguleko ez dagoela gure sormena bultzatzen dagoen inolako sistema edo estrukturarik ez. Utxune ilun batien pasiatzie da gazte artista izetie gaur egun, eta guk aldizkari moduen argia piztu gure dugu, komunidade bat sortu, gure artien zaretu, eta azkenien behar dugun eta eskaintzen estoskuen hori sortu gure dugu ez. Edo hortan gauz behintzat hori da helburue. Proiektu eder hau sortu duzue, onlineko aldizkari bat da, baina suposatzen dut entzungo zenutela ez, edo agian zuen beldurretako bat izan zitekeela, gazteek ez dituzte aldizkariak irakurtzen edo beldur hori. Hala zela uste zenuten, beldur hori bazenuten? Onartu behar dugu, hasieran apurua beldurtute geuzela aldizkarian formatuagaz. Izen leke, izizetie erakargarriena edo behintzet hori esaten da ez, baina konturatu gara ez dela guztiz egia. Suposatzen dugu edukian araberakoa dela interesa beti argi dut, baina gure aldizkariak badeko komunidade oso baikor bat, eta esango geunke harrera ona izan dagoela aldizkariak formatua hori izan arrenez. Badakigu danek ez da horiela aldizkari osoa irakurriko, baina hori ez da bez helburue. Uste dugu zatika disfrutatu aldan zeu zer dela, presiñori gabe, presari gabe, ze aldizkari formatu honek emoten dau ez dakit espazio hori, emoten dau gelditzeko momentu bat, milaka estimuluak amatetako momentu bat, eta ikusten zabizen horretan zentratzeko aukera ez. Ez da zareetan hor eskenita dauen zozer nun edozek distraitotzun, ez da aldizkari bat, nahiz eta digitala izan, nun bakarrik dauen gure edukia. Orokorrien gauz nahiko pozik jendean erantzunagaz, eta ustogu aldatu dugu lapur bat, holan izango ezela esan zaurien jenti ez. Bai, eukin dau arrakasta, nahiz eta aldizkari formatua izan, nok esango aben. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera Maria, zure azkeneko hitzoiek hartu nahiko nituzke eta azken galderatxo bat botako dizut. 2024ko irailean hasi zenuten bidea, eta nolakoa izan da orain arte ez, esan duzu arrakasta izan zenutela, kanpotik ze iritzi jaso duzue, nola bizitu duzu guztia? Hasieran ez gendun eukin esperantzan dirik. Izatez pentsau gendun guk osatu beharko geunkela lehenengo ale osue, ze ez genuen uste lani jasoko genduzela, baina hasi ginen jartzen kontaktuan ezagun askogaz, lagunegaz, ez ezagunegaz, itxatzi genduzen kartelak,
gure sare soziala jarri ziren borborrean, lan asko egin gendun horretan bai. Eta bapatien obra asko jaso gendu zen, pentsau baino gehiago, eta egiz esan ezin ginen sinetxi, hainbeste jentek interesa daukitie postu ginen pilo bat, eta ordutik jaso iziogu zigitzi oso onak, bai parte hartzaileen aldetik, bai irakurleenetik. Esan izioskue, eskertzen dauriela espazio hau sortu izena, eta jentiei bere obrak ezagutarazteko aukera emotiegatik zorion du gaitu este. Oin bigarren alea bukatzen ari gara, martxoak bat egongo da eskuragarri, eta hirugarrenan gaia bebai publikatzeko dabil, baina hemendik esango dut, prestatzen joan zaitezen, urrengo heldulekua izango da Kresala. Hortik abiatuta, sortu alda edo zer. Formatuak ez dago inporta, intentzioak deko garrantzia. Gura dizkarian danantzako lekua dau, lehiakortasuna izan ezik. Beraz, hemen danok gara euskal kaste artista eta sortzaileak, danok gauz puntu bardinan, baina elkarrekin zerbait handiagoa izanen gara. Maria, mi eskerra guztia ona ekartzeagatik, espero dugu ale askoz gehiago aterako dituzuela eta sortzen jarraituko duzuela, eta edozein sortzaileen zuten ari den edozein sortzaileri esango diogu parte hartu nahi izan ezkero, izanen gaztealdizkaria.eus bilatuta, aterako zaizuela webgunea eta bertan duzuela informazio guztia, nora bidali eta ea sortzen jarraitzen dugun denoko atera. Entretenitzen gera biote bale, gaunean dale, ez da honen baile. Entretenitzen gera biote bale, gaunean dale, ez da honen baile. Entretenitzen gera biote bale. Entzuliok, 11:03 minutu berandu xamar, baina bagoaz azken ordukoaren bila, Itxaso lankidea zai dugu, eta Itxaso egunon. Kaixo egunon Inigo eta egunon entzuleok, kontatuko dugu azken ordu honen baitan Bizkaiko probintzia auzitegiak 480 € ordaintzera zigortu dituela 2 gazte gorroto delituagatik eta 2 lesio delitu arinengatik Bilbon bikote homosexual bati sexu orientazioagatik eraso egiteagatik. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak emandu horren berri. Epaiak 2 hilabeteko espetxe zigorra ezartzen dio bakoitzari eta horren ordez 4 hilabeteko isuna eguneko 2 eurokoa, eta 2 hilabeteko isuna eguneko 2 eurokoa kasu horretan, lesio delituarin bakoitzeko eguneko 2 euroko isuna ere ezarriko zaio akusatu bakoitzari hilabetez, eta guztira beraz, bakoitzak 480 € ordaindu beharko ditu. Bestalde, kontatzea segurtasun indarrek taser pistolez abusatzen dutela Espainiako estatuan erregulaziorik eza dela eta Amnistia Internazionalaren ikerketa baten ondoren hori dela eta arlo hori arautzeko eskatu die agintariei. Azterlan hau erakundeak 2014 eta 2024 urteen artean 40 herrialde baino gehiagotan egindako ikerketan oinarritzen da eta bertan deskarga elektrikoko gailuekin egindako tortura eta bestelako tratutxarren kasuak antzeman dira. Zehaztu dutenez, elektrotxokeko armek joera globalari jarraitzen diote Espainiako estatuan ere, erabilera zabaldu dela alegia eta estatuko araudirik ez dagoela. Informazioarekin amaitzeko aipatuko dugu ere errepidei dagokienez 3 kilometrorainoko autopilaketak sortu direla Abat errepideko 351 kilometroan Gasteizaldean eta Irungo noranzkoan bide lanak direla eta adi beraz inguru horretan eta besterik ez informazioaren aldetik berandago itzuliko gara. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan, informazio gehiago izango du hementxe naiz irratian, baina bagoaz aurrera, sekzio apartaren txanda dugulako eta sekzio aparta aurkezteko, segituan Xabi Tolosa gurekin. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta.
Jaztu zait, ja, nola zan, Japoni eraz. Tolosa Madriletik zuzenean Euskal Herri guztiarentzat ongi etorri, unon? Mila esker, egun denoi, zer modu, zabiltzate. Prestabete gaur sekziorako, nola daukazue... Ea. Urduri nago. Pixka bat eldurtuta gabiltza. Vale, Urduri nago. baina zer dakizue, ze susmatu duzue? Badakigu jolastera gatozela. Bai. Divertitzera, jendea el hormiguerora joaten den bezala. Ai, ama, mesedez. Ez, honek ez dauka zer ikusi askorikan. Bai, gaur jolastera gatoz, eta esplikatuko dizuet zergatikan. Bi arrazoi daude atzean. Bata da, ez dakitan ze gualdi egiten du, baina hemen Madrilen euria egiten du, gualdi ximela daukagu, eta niretzako eguraldi honek esan nahi du oberena dela etxean goxo geratzea, eta lagunekin eta sozialki gauzak egiteko oportunitate ona dela etxera ekartzea, eta kafetxo bat egiten diezu, edo txokolate bero bat egiten diezu, eta mai jolasetara aritzeko oso aukera ona da. Ez dakit mai jolasen zaleak zeraten, ni bentsat bai. Batzuen zalea banaiz. Bai. Bueno, bai? eske, egia da, enaizela mai jolas erraldoien zalea, hau da, Katan eta hauetan, ez naiz, osaitua, simpleagoak gustatzen zaizkit, adibidez, codenames, edo kodigo... Bai. Kodigo sekretu, hori asko gustatzen zait, Exploding Kittens izeneko... Oso txukuna, bai, mai jokuen mundu barruan daude casual joku lasaixiagoak eta gero batzu daude komplikatuagoak, baina egia da azken urteotan segurako goraka egin dela eta urtero publikatzen direla 100 titulu berri mai jokuetan, eta da harritzekoa zeuren dela urte asko mai joku bakarrak zein ziren, betiko triviala edo betiko eskategoriz edo dizio pinta. Bai, ni klasikoetan geratu nintzen, Xabi, ez daukat nola, goiurik aipatu dituen hoien berrien nuen. Claro, Riska, adibidez, Riska unibertsitatean zan gure perdizioa. Iaia parrandu baino kerragoa. Codenames, inigo? Oso aproposa. Codenames? Bai. Egunen batean ningo. Nei asko gustatzen zait, oize sale. Oize sale oso joku hona da, hemen inguruan daukat, hemen kopia bat. A ber, zalduko bat. Ni gaurren etorren publizitatea egitera, baina. Oize sale, bueno, hemen daukat, postit batekin daukat. Oize sale daukat. Oize sale, mai jokua nun jolasten duzu kuadrilla, lagun kuadrilla bat. Festan aterako balitze zala, eta zure helburua da anekdotak eta batzea, eta gau hori bizirautea. Etxetik atera gabe, parranda anekdotak kontatu ditzakezu. Bai. Eta hor, imaginazioak asko dauka. Eta hemen nire bigarrengo arrazoia gaur jolasek ekartzeko zuen gana. Eta da, orain dela bi egun, martxoaren 4an izan zela internazionalki masterraren eguna. Ze master esango zuen. Ez master ikasketako izik, eta master dara rol jokoetako edo rol jolasetako zuzendaria. Zuzendaria ditzen zaio askotan, batzutan masterra esan dizueten bezala, eta beste batzutan directamente ipuin kontalari bezala hartzen da. Eta zuetako inoiz ez balin bada jolastu, jolas hauetako batetara, esplikazio simple bat egingo dizuet, eta da oso jolas interesgarri izaten dela, ze azken finean da, amalgama moduko bat nun antzerki improvisatu egiten ari zeren, zure lagunekin, imaginazioa landuz, eta zure habilidade sozialak, eta adimena, eta pixkat lantzeko oso aukera ona direlako. Igual ezagutuko dituzue, betikoak izaten dira zigak eta erensugeak, marazki bizen hori da, esango nuke rol jolas famatuenetarikoa. Baina, berez, edozein rol jolasetara jolastu zaitezke, azken bidean behar dezun gauza bakarra zure imaginazioa da, eta lagunak. Lagunik ez balin badaukazu, gaizki. Baina egia da, geroz eta aukera gehiago dagoela, ez zuen herriko kulturetxera gerturatze balin batzera, segurazki esango dizute rol jokalariak edo rol talderik edo baote den, eta segurazki lagunduko zaituzte.
Gauza Bai. asko esaten ari da, eta nituzke denak galdu nahi. Batetik, Arkagusok galdetu du Xabi, Bai. sekzio aparta ea den apartekoa den sekzioa. Eta nik uste erantzuna dela baietz apartekoa baita. Baina gero, orduan ere izan daiteke aparte ustekoa. Jaja, barkatu Xabi, Tolosa zure fana naiz. Arkakuso. Arkakuso, vale. Agur. Bueno, Agur. Ez, agur ez. Gehitzen dugu. Sartuko dugu, ez dela. Baina hemen, aportazioak ere egin ditu, esan du, la polilla tramposa jokorik onena. Bai. La mansión de la tía Agata, jajaja. Bai, eta klasikoa. Rolarietan oso onak direnak daude. Rolariak euskaraz roleatzeko taldea. Hori da. Ere egiten dituzte. Hain zuzen. Eta hortan nekar, lehen esan dizuet zigaketara zugak dela rol jolas famatuenetarikoa, baina adibidez, euskaraz badaukagu, zuek hemen elkarrizketatuzten dituzten adurrekoak. Adur da, Euskal Erdiaron mitologikoan girotutako rol jokoa. Betaukat. Eta, bueno, hori, azken finean, ambientazio bat da, nun Euskal Herri mitologiko batean jolasten dezun, eta magia dago, eta zuk daukazu zure personaje epikoak egitea, eta esatea, ni naiz sorgin bat, basoan bizi dena, eta animaliekin hitz egiteko aukera daukana. Edo ni naiz gerlari bat, ezpatarekin sekulako trebetasuna daukena. Eta, bueno, horrek laguntzen dizu azken finean, esan bezala, imaginazioa lantzen, oso onura asko dauzka, ze imaginazioa lantzea dezu, improvisazioa, zure habilidade sozialak, adimen puntu edo inteligentziarekin era logikarekin kapazazeran puzzle desberdinak eta asmatzeko, eta berez esan dizuete bezala ez dezu ezer behar. Osea, badaukazu liburu hau erostea, eta dadoak eta erostea, baina berez ez dezu ezer behar. Eta gaur, hori demostratzeko, rol jolas bat egingo dugu. Ez dena bat jolastuko dugu, eta nik egin detena da oso simpletu rol sistema edo mekanika bat, berez izena du El fin del mundo, baina nik egin detena da hori simplifikatu, guk hemen jolasteko eta demostratzeko entzulei zer erresa dan montatzea. Rol jokoa, ez dut hasieran esplikatu, azken finean egiten dizuna da, dago ipuin kontalari bat, kontekstualizatzen zaituna situazio batetan, eta zure personajearekin zuk esaten dezu zer egiten dezun. Pues nik hau egingo dut, atea irikiko dut, edo, bilatuko dut linternarik baote dagoen ez dakinun, ezta? Eta pixkat hausa edo azar edo hori sartzeko modua da erabiltzea, adibidez, dadoak. Eta nik sistema simple honetan oso erresa da. Nik eskatuko dizuetena da, dadoa botatzeko, sei aurpegi dauzken dado normala, berez dado asko daude, nik dauzket hemen 12 aurpegikoak, 20koak, 4koak, denetik dago. 8koak, baina 6koa da, segurazki etxean edukiko dizuet dado bat, 6 aurpegitako dadoren bat, eta hori botatzen duzu, eta depende, nik ze zailtasun jartzen dizueten habilidade horretan edo zuek egine dizuen akzio horretan, eskatuko dizuet ateratzeko 3 bat minimo balin bada oso akzio oso erresa, 4 bat erresa balin bada, 5 batekin akzio normal bat balin bada, 6 bat zaila balin bada, eta 7 bat oso zaila balin bada. Eta esango zu, baina 7 bat nola ateako duzu 6ko dado batekin? Begira, hor sartzen da, zure personajeak zer dan ona edo ze habilidade dauzkan. Esan bezala, nik gauzak simplifikatu egin ditut, eta hemen dauzkat 4 abilezia edo trebetasun, nun zuek esan behar dezuen ze puntuazio daukazuen. Eta orain egingo ditugu fitxak, zuen personaien fitxak, ze zuek jolestuko dezue, ez personaje epikoekin lehen bezala, gerlaria naiz, sorgina naiz, ez dakiz zer naiz, ez, zuek izango zate epikoa, ez oso epikoa, ze jolestuko dezue, zuek izango bat zinete bezala. Ara. Orduan, egingo deguna da, onakoa. Begira, hemen daukat, zen nahi du leheneko izan? Maigo, Juri, Inigok. Vale, Inigo. 7 puntu dauzkagu, eta 7 puntu horiek banatu behar ditugu esan bezala, 4 gaitasun edo habilidade hauetan. Eta dira, indarra, eta indarra erabiltzen duzu, indarrezko gauzak egiteko, erresistentzia, ate bat, ostiko batez botatzeko, adibidez. Bai. Gero, daukagu, bizkortasuna edo trebetasuna, nun zure agiliade hori edo ze alerta daukazun eta hor
ze kapazazean malabaraketa egiteko, bai? Mhm. Gero, adimena, eta osartzen dugu bai memoria, bai logika, bai inteligentzia guzti hori dena, eta beste bat da karisma, dira habilidades sozialak edo ze kapazitatea daukazun jendea persuaditzeko edo engainatzeko, bai? Eta horiek dira lauak, bai? Orduan, 7 puntuek banatu behar ditugu. 0-tik 3 asko jota bakoitza. Orduan, 3 jarrizkero esan nahi du oso ona zehala hortan. Orduan, nun jarriko etzen dituzke. 7 puntu dauzkazu, 0 jartzea normala da, 7 ez dut ulertzen. Osea, 7 puntu dauzkazu banatzeko, lau gauza hauetan. Guztira 7 alerazkak, bale. Hori da. A ber... Ziren, indarra, karisma... Indarra, karisma, adimena eta bizkortasuna. Nik argia. Vale, Maiekin egingo dugu. Mai, bota. Indarra bat eta besteetan bi. Bi. Oso ondo, vale? Osea, daukazu personaje bat, pixkat normala, ez? Normala. Daukazu bat jartzea 3 en plan, hortan oso ona naiz, ezta? Adibidez. Ea, Goiuri, Iñigo. Nik pentsatut, bizkortasuna, trebetasuna bat eta besteetan bina. Vale, bat, bi. Vale, oso ondo. Goiuri? Eta 0 jarri daiteke? Bai, noski. Bale, orduan nik adimena 3, karisma 3, bai. Indarra bat eta bizkortasuna 0. Vale, oso ondo. Eta gero daukaguna da beste aukera bat, nahi izan ezkeo ez dakit denbora zemuz gabiltzan, daukezue aukeratzea gaitasun berezi bat zuena zertan onak zeaten eta akats bat. Eta horrek laguntzen du, adibidez, zuk erabiltzea balin baduzu, ni oso ona naiz, tresnak montatzen. Eta hori eskatzea balin baduzu, eta nik eskatzen dizut, dadoak botatzeko horrekin zerikusi daukan akzio batetan, 2 dado botatzen dituzu eta onenarekin geratzen zera. Edo akatsa balin baden, ni alkoholikoa naiz, eta esaten dizut, sartu zea ez dakit non, eta ikusten duzu botella bat, eta bota behar duzu dadoa. Dadoa botatzen duzu eta okerrenarekin geratzen zera. Vale. Ni naiz ona orientazioan. Ona orientazioan, bai. Eta naiz txarra, nera akatsa da logurea daukadala denbora guztian. Logurea, oso ondo. Vale. Mai? Nire trebezia dela, oso azkar, improvisatzeko gaitasuna edo oso azkar ateratzen naiz, ezberdinetatik edo. Eta akatsa, noizbenka blokeatzen naizela. Vale, blokeoak, oso ondo. Iñigo? Ez da errexa hau, Ufa. Ustea daukagu, eta average persona izan zaitezke, en plan, ez daukazu ez gauza ona, ez txarra, zea grisa. Iñigo ez daukera. Hola, Goiuri eta Mairekin konparatuta, igual, Iñigoren akatsa da, berandu iristen dela leku guztietara. Vale. Ez dela bate puntuala. Motela jarriko dugu. Ez, berantiarra, motela ez. Berandu iristen naiz, baina gero denbora berreskuratzen dut. Eta ona da uretan oso ondo moldatzen dela. Urarekin daukazula, oso ondo. Ikusi duzu, zer esadan, eta dagoeneko badauzkagu zuen personai fitxak. Badauzkagu, jazta. Honekin rolera jolastu zaitezkete. Nik bidalizuet zein, lehen bigarren kafera web horri alde bat, nun ikus dezakezuen, nik trampa ez tetela egiten argi geratzeko. Horri bat, nun 6 aurpegiko dadoari eman klik. Txoin, baina erakutsi egingo dugu, ez? Nahi izan ezkero, bai. Ea hemen hori da. Hemen txedago, ikusten duzu egin gogo Bai. Eta emai ez du 6koari. 6koa zein da, hau. Hori da, 6koa, bai. Bota 6koari. Vale, bat atera dezu. Hori da, demostratzeko ez tegula tramparik egiten. Orduan, nik orain adibidez esaten dizuet. Begira, zuetako norbaitek, adibide bat jartzearen. Zene jarri du indarra gutxi daukela, zuko Juri. Imaginatu esaten dezula, kaja bat, kriston pixua daukana, platerez beteta, eramango dut leku batetik bestera. Eta esaten dizut, asko pixatzen du. Zaila da, bale? Zaila gogoratu da zeltasuna 6 bat, eta berezu minimo. Eta esaten dizut, bota Goiuri, botatzen dezu dadoa, eta gehitzen dezu zuk zenbat daukazun indarrean. Bota? Botatzen dut. 3, eta zu daukazun indarrean bat. Orduan, etze iritsi 6ko, ez tezu arrakazta, orduan nik esaten zu, kajaroi da, eta plater guztiak puskatu dira. Ados. Bastante Goiuri.
Claro, Bai. horrela da. Eta honi esker daukezu edozen joku egitea. Eta orain egingo dugu lehenengo jokua. Eta lehenengo jokua da, zuek zaudetela lasai, bigarren kafe egiten, sekzio aparta, zaudete Madrilekin konexioa egiten, eta bapatean ikusten dezue, adibidez, nik orain esango nuke, errestasunarekin, bota bizkortasuna zen izakan gehiena, maiek, bale, maientzako, bota bizkortasuna. Venga, botako dugu dadoa, ez? Bai, dadoa botatzen duzu, bai. Bost. Bost gehibi zazpi da, osea oso tirada ona da hori. Orduan nik esaten dizut, segituan naizta zure atzean egon, nabaritu duzu itzal bat. Bai, itzal bat erakusleio inguruan normala ez dana. Eta giratzen zea eta ikusten dezuna da, badirudi ez dakit inauteritan jarraituko ote duten ozer, baino badagoela tipo bat aurpegia pintatuta daukana eta igual mozkortuta dago eta dago erakusleioan edo leio horretan apoiatuta. Soinuak egin ez. Eta baina ez dizu zure tirada onari esker esaten dizut, ez dizula susmo ona ematen. Kristalaren kontra dago eta indarra egiten ari da kristalaren kontra. Eta nik uste hori, ez dakit zer egin nahiko zenuketen. Bea, de hecho, rol jokoak ona daukena da, nik presentatzen dizuet situazioa, baina zuek esaten dizuet zer egiten dezuen. Zer egiten dezuen? Bale, mai, zer egiten duzu egon? Hau gertatzen bada, zer egiten dudan. Ez da gertatzen bada, gertatzen ari da. Gertatzen ari da. Zer egiten dut? Buelta eman, eta nik egiten diote bai, bera baino altuago. Vale. Egiten duzu, baina ez du reakzionatzen. Ez dakizudan edo mozkorra dagoelako, edo burua beste nunbait daukalako, baina ez da kapaza erantzuteko edo erreakzionatzeko zuk egin dezun horretara. Vale? Hori bai, horren buelta eman dezula eta hori egiten dizula konturatzen zea, bere atzean, kalean zehar, normalean baino jende gehiago dagoela korrika alde batetik bestera. Horren jartza zuen musika, esan dizuet, hola, fondon jartzeko. Fondon, pixkat, hola, musika. Bajo, hola, pixkat, hola, ambientazio pixkat emateko, beste dio. Zer egiten dezue? Inigo, Goiuri, Mai, ze pasatzen da? Jendeak horrika do alde batetik bestera. Bai. Atera eta euren atzetik joan, ea zer gertatzen den ikustera. Vale, zu, orduan, atera egiten zea, atetikan, eta, claro, ateratzen zenen begiratzea ze pasatzea oten dan, zure ondoan dago, kristalaren kontra zegoen tipoa. Eta giratzen da, eta aho irikitzen du, eta kozka egitera doakizu. Tipo hau, edo ez dakit zehartu duen inauteritan, ez dakit ze eman dioten, baino tipo hau ez dago mozorrotuta. Aurpegi hori ez da normala. Zehoze gertatzen zaio, eta zure kontra dijoa, kozka egitera. Zer egiten dezu? Eskutan daramadan bolaluma, ahoan sartzen diot krokodiloa bailitzan. Bueno. Vale, orain, hauz, indarra baino gehiago nik uste bizkortasun tirada bat dala, ezta? Bai. Baina esaten dezuna pixkat komplikatua da. Así que ze zailtasun jarriko dugu? Normala edo zaila? Normala jarriko dugu. Normala jarriko dugu? Vale, venga, probatzeko. Vale, Inigo, zuko goratu, bizkortasunean bat jarri dezula. Vale? Orduan, atera dezu edo, 5 edo 6. Bota dadoa. Banoa. 6. 6 atera dezu. Vale, orduan bai. Lortu dezu. Sartzen diozu bolaluma hori, ahoan, eta denbora ematen dizu eskua ateratzeko kasi kozka egin baino lehen. Osea, notatzen dizu kasi aireak egiten dizu zure eskuko hile txiki horietan kilimak egiten dizkizu, hain gertu egon zarela kozka hori jasotzea eskuan. Eta tipoa ikusten duzu erdi itota dagoela eta geratzen da hola bere eskua sartzen du aho barruan bolaluma hori ateratzeko, baino lortu duzu pixkat gainetik kentzea. Vale. Besteok zer egiten duzu? Goiuri, nun zaude? Eserita zaude? Bai, noski. Zer egiten duzu? Ni nago eserita ikusten gertatzen ari dena eta erabakitzen dut zerbait egin behar dut, ez?
nahi balen batzu, edo xeritak geratu zaitezke, hau, azken finean, zure personajea jolasten ari da. Bale, niri iruditzen zait hemen nola pertsona hau zaratak egiten ari den, inauterietatik datorren, eta hozka egiten den, gosetuta dagoela. Orduan, uste dutela, gosetuta dagoen gau pasero bat. Eta orduan, kebab bat ematen diot. Nondik ateratzen ez kebab hori? Zer daukazu, hor maien gordeta? Kajoien? Nik beti daukat kebab bat. Bale. Orduan kebab usaina dagoan inguruan. Bai. Bale, oso ondo, ateratzen duzu kebab hori. Edo nik esango dizuke, behi da, demostratzeko ea kebab hori hor dagoen edo ez du inorrek jan, bota beharko duzu zure karisma tirada bat egin beharko duzu, eta superatu behar duzu oso zaila. Ze, klaro, kebab bat eramaten duzu area, bigarren kafera, eta ze uste duzu, jendeak ez zula jango, zu begiratzau denean norretik ez diola kozka egingo. Orduan, lortu behar duzuna tirada honekin demostratu kapaza izan zela intimidatzeko jendea, esan ez, hau nere kebaba da, eta ez du inorrek jango. Nik gaur igual bazkaltzeko kebaba behar dut, bide batez, parentesia itxita, jarraitu zuek, Hombre, es que kebab hitza esaten denean, horrek badakizu ze perdizio dakarren. Venga, Goiuri, bota. Esan diz, oso zaila. Vale, zaila. Honek zen edo zenbat atera behar dut, txoin, bota horretik. Zaila balin bada, 6 bat minimo, eta zuk dauzu karisman 3. 3, bale, banoa. 3, bale. Eta 3 daukat karisman. Oso ondo. Orduan, aurkitzen duzu, inorek ez du ikuitu zure kebaba, eta hor dago, papel albalen sartuta, da, perfecto. Bueno, kebaba o duruma ez dakit zer dan. Kebaba, bai. Kebab, bale. Kebab falafelarena edo... Bueno, igualdo, eske gozea jartzen daizen nahi baita. Bueno, orduan, kebaba hor daukazu, eta lortzen duzu hartzea, bai? Eta zer egiten duzu kebabarekin? Tipo honi eman. Tipo hori ematen diozu. Tipo hori eman, daukela poligrafoa dagoan. Bueno. Eso. Botatzen diozu, eta ez dakizu edan, edo usain berezi bat daukalako, edo kebab hori da jainkoen janaria delako, baina tipoa eusten dio eskuekin, eta lurrean geratzen da eserita hori jaten. Arrakasta. Lortu dezu ebentzat, tipo hori pixkat neutralizatuta dagoela. Hori da. Baina, esan bezala, jendeak korrika dago alde batetik bestera. Bai? Karraxika. Inkluso nabari dezue, kotxeren bat sutan ezote dagoen, eta begira zabiltzatela, antzeko tipo bat ateratzen da, honek ez dauka ez txilaba ez ezer, baina ikuste zaio begiak eta dauzkelare baita txurituta, kasi. Eta urrutitik dator eginez. Zaiten zuen, Mai. Hartuko nuke hauan zegoen boligrafo hori eta sartuko diotoni hauan. Vale, osea, besteari kendu nahi diozu boligrafoa, bestea ari da. Oio sarriskutxa da. Baina oso ondo improvisatzen dut. Vale, claro, bestea ari da kebab hori jaten eta dago enfraskatuta, osea, que zaila da. Nik honi zailtasuna, nik zaila esango nuke dela. Kebab batean bihurtu da pintxo moruno. Claro, hain zuzen. Beraz, bota ordunzuk mai, zuzen badaukazu, bizkortasuna bi daukazu. Venga, bagoaz. Ea lortzen dezu. Lortu dezu, bale? Ez dakizuen nola, baina mai da kapaza, kasi magia turko bat egingo balu bezala. Ez, kasi ez, Mike zerbait egingo balu, igual magia turko izango zen. Segurazki. Eta bapatean hor dauka boligrafo hori. Boligrafo hori gaina deskubritu dezu dela, ez dakiz zer daukan, baina kapaza da kasi neutralizatzeko tipo hauek. Vale, eta egiten diozu, ari igual sartu nahi diozu. Hauan sartu nahi diozu, bekain tartean, zer egiten duzu? Hauan sartu ebai. Hauan ebaita, da, jan, aizatea. Vale, niko nila, erreztasuna normala jarriko nioke, botazazu berriz bizkortasuna, kapazazeran egiteko, eta, ez tezu atera. Ez tezu atera. Blokeo baino gehiago, lortu dezu, sartzea, baina lehen kontatu dizuet nola Inigok lortu duen, azkeneko momentuan esku hori ateratzea, tipo horrek kozka egin baino lehen, baina mai etzai hori gertatu. Mai momentu honetan dauka, geratu da, behatz batzuk galdu ditu, horrentxe mai. Eta odoletan ari da, behatz horietatik, gaixua. Zer egiten duzu?
Inigo zer egiten duzu mai dagoela atzi gabe? Kontu, por cierto, ez zer esan baino lehen, ez dakit norbe gehiago dagoen orain bigarren kafean porai, ez dakit fondon Imanol dagoen adibidez. Bai, Imanol eta Irati daude. Vale, Imanol eta Irati. Kontuatze zate, Imanol eta Irati, behaiek ere, bapatean, botaka hasten dala bat, eta bestea altxatzen hasten dala, esan dez, osea, espasmo batzukola emanez, zeo ze gertatu zaie, eta hauek ere, pixkat, galtzen ari zarete. Bale, haze eszena, odoletan daukagu mai, daukagu Irati botaka. Tipo bat, en plan, kebapa jaten, beste bat, gugean datorrena, eta mairen atzak jandituena. Zein después. Vale, nik dagoeneko dauket estintorea eskutan, ze kotxea eskutan zegoen. Bai. Taron, estintorearekin tipoari gaztameloi guztien emango. Damba! Bueno, tipoa zein, mai gaixoai? Ez, beste, mairio behatzak jandizkionari. Nire lagun mairi behatzak izizkio, inorrek jatem, Vale, bueno, Inigo, orduan, hau esan dugu, nik esango nuke, gaina, estintore bat ez da errex eusteko modua, ose, estintore bat dago inda, ez zuk... Ez, baina eldulekoa dauka, ona. Eldulekoa dauka, vale. Gaina, gure bigarren kafeko estintoreak dira bi tamaina hartainekoak, ez hau dioritakoak, eta horrek manejableak dira. Dama, bai. Bueno, bakasu honetan, esango nizueke, tirada zaila bezala jarriko dugu, ze tipoa mugitzen ari da. Ze tipoa zure gana dator. Ikusi, eraso egingo diozula, zure gana dator. Bota bada. Vale. Bi, gehi bi, lau. Ez tezu lortu. Ez tezu lortu. Zeman lortu da nuen, bai esko izateko bost. Bost bat, normal esan dut? Normal o zaila? Zaila. Zaila 6 izango zan. Es imposible. Vale, bueno, egin daiteke, tirada honarekin. Esango dugu, lehen esan dezula gaitasuna urarekin, hemen ezin dugu erabili... Bai, sua itzaltzeko igual, baina. Sua itzaltzeko igual, baina, honetarako ez. Bueno, kontua da. Tirada bat lortzen ez dezunean, egin daiteke gauza bat dela esatea, ez dezu lortu, edo beste gauza bat da, konsekuentziak izatea. Konsekuentziak. Nik izan ditut. Bai, hori da. Ondorioak. Edo incluso, zuk daukazu ondorio bat, zuk daukazu, pixkat, ez dut esango trampa, nienez oso arau simplifikatuak egiten. Baina zuk ikustazuen, azken finean dela, zein da helburua? Helburua da zuek hemenik bizirik ateatzea? Pues igual ez, helburua da, denon artean, estena bat, edo pelikula bat, edo pixkat... sortzea. Bizitzea. Eta ikustea, eta empatia pixkat lantzea ere, bai? Eta esaldez, nik zer egingo nuke situazioetan, eta jendearekin tratuak eta pixkat lantzeko. Orduan, nik aukera bat ematen dizut Inigo, eta da, uzten dizut, dado tirada hau, arrakastatxua, bezala, kontatzen, baldin eta ondorio txar bat gehitze baldin badezu eszenara. Hau, ikustazue, hau da adibide bat nola rol jolasetan askotan, zuzendariak edo ipuin kontalariak erabakitzen du gauzak zer egin behar diren, jainko bezala egiten duelako lana. Baina badaude joko asko nun bultzatzen dan, nola esaten da, ez dakiz, narrazio konpartitua edo elkarbanatua. Orduan, zuek ere zeate jabe zer egiten dezuen edo historia hau nora eta nundik dijoan. Denon artean azken filen, jolastenarik erena da, antzerki improvisatu bat. Orduan Inigo, aukera ematen dizut, nahi zen ezkero, estintorearekin bai ematen diozu, zombi edo tipo honei, baino ondorio txar bat asmatu beharko duzu. Ondorio txarra da, gure lankide Irati, ja, zombi konfirmatzen ari garela, baina gainera bere txakur latz ere zombi dagoela. Eta ez da edonolako txakurra. Haze txakurra. Vale, ematen diozurren estintorearekin eta ziplo uzten dezu. Osa, ikusten dezu nola burbuina kasi ateratzen zaizkion, tipo honei. Bueno, barkatu ez dizu eta bixatu, hau pixkatiko gore da, edo ez dakit. Bueno, ambientazio asko daude jolasteko, denak ez dut zertan horrelako beldurrezkoak izan behar. Baina, bueno, lortzen dezu zombi hori neutralizatzea, baina, korrika, entzuten dezu, Iratiren txakur hori badatorrela zuetako norbaiti kozka egitera. Zein dijo aurrena? Ez dakit Goiuri edo mai? Ni. Zer egiten dezu Goiuri? Ni makurtzen naiz, ez etin dut, latzito!
Zebo zaudela txito! Eta gertuatzen naiz mimoak ematera. Koiuri berriz ere karismaren arma erabiltzen. Bai. Bai, pasatzen da, kasu honetan, oso nik esango nuke bastante zaila dela, ze pixka zombifikatuta balen badago txakur hori, baina igual badago bere buruan oraindikan mimoien peroan igual egungo bueno, nik esango nuke tirada zaila dela, botatzen karisma, Goiuri, Venga, Lau, gehiro, lortu dezu. Lortu dut, eske. Vale. Txakurrek mimoak nahi dituzte. Bai, baina mimoa zu kapaz zera momentu batez aztu egiten da, bere helburua dela, zuei kozka egin eta tripak ateratzea, eta lortzen dezu mimo hoiekin, pixkana bera konturatu gabe, hartzen dezu soka bat, eta soka hori lotzen diozu bere lepokora, eta oraintxe daukazuena da, zuekin, gainera oso tirada ona izan da, kasi esango nuke arma bat zombi hauen kontra. Latz gure alde jarri dugu. Hori da, latz, berezki hona izango da. Hai ba, Arkakuso sartu zaigo. Ez dakit hau cliffhanger bezala guztia daukagun, edo igual nahi duen berak ere tirada bat bota, eta... Arkakuso nahi zu tirada bat egin, egunon. Zure mikrofona iriki behar duzu, Arkakuso, bestela ezin zaitu entzun. Noski, egunon. Egunon, zuko rol jolasetara jolastu duzu edo jolasten zera? Saiatu naiz. Saiatu? Baina... Ba, ez dudalako la ingururik roleatzen ibiltzeko, baina bai, kointziditu nuen bere garaian Jonila Shopekin institutuan. Eta egon ginen saio pare batean jolasten, rolarietako bat dela. Bai. Eta hori, baina hala ere, nik uste dut guk gure egunerokotasunean askotan roleatzen dugula. Hombre, noski, azken fian bizitza joku ez hartzen dugu, esan ez, beha. Lortuko aldet hau, edo lortuko ez ote aldet. Bai. Maizterran orden, hori dia... Bueno, deno gara pixka personaje, ez dakit personaia, eta maizterra da bizia esan nuke. Bizia, edo jainkoak. Hau izan da pixka testena. Igual papatan Arkakuso sartzen den, edo... Jon Lizek esan du, nik ikusi dut zuzenean roleplaying praktikatzen. Zein... Arkakuso. Roleplaying praktikatzen. Roleatzen nuela, nola da, GTA-an. Vale. Hori ere azken finen bada pixkat. Nintzela saio. Etzan gehiago, etzinaten intimitatei buruz aritzen. Asko uste dute rojokoak direla, azken filan ere badira. Esan ez, nere bikoteari esango diot egiteko medikoa dela. Hori ere azken filan pixkat rolean jolastea. Roles explain edo, nola izango zen? Hori da, ez dakit. Zu jakingo duzu igual, ez dakit. Jakin... zertazari zaren badakite ez egitena izena zinen. Lagun bat daukat egiten duela. Justo kontrako esaten ari naiz. Ez dira zure lertu. Izena ez dakit beste guztia. Beste guztia ondo dakizu. Vale. Bai. Orduan perfecto. Xabi Tolosa, gauzat esan bar diegu gure entzulei. Amaitu dela, sexy aparta. Bai ba. Tamalez, bukatu da gaurko sekzioa aparta. Baina, lasai egon. Datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Xabi Tolosa, agur, muxo handi bat Madrilera! Muxo, ondoloin denoi! Jon Lizek urte berrion esan digu, baita zuri ere, Jon Liz, urte berrion, egia esan, faltan botatzen nuen, Jon Lizen mezu zororen bat horrela, hemen gure txatean. Arkakuso, esan da bezala, gurean zaude dagoeneko, egunon, ongi etorri, ez dugu roleplayinik egingo gaur zurekin, ze gai serioak dakartzazu, eta lehenengoa da, webgune baten barrunbeak kudeatzea,
badela horrelako buruko min bat, uste dut orokorrean, baina Arkajusok bere azalean bizi izan du azkenean. Bere roleplayin azken aldian izan da, web designera izatea. Bai, literal, osea, benetan, amatxo maitia. Osea, nik badut blog bat, bueno, dela arkakuso.eus, hola, promozio pixka bat. Eta kontua da, pues, WordPress oinarria duen, osea, WordPress bidez osatutako edo, eraikitako edo, X, ez dakit hizkuntza egokia zein den. Baina, bueno, klar, hor kontua da, non baiten egon behar duela ostatuta zuk igotzen dituzun gauza guztiak, alojatzeko, no? Hau da, hostinga, eta era berean ez baduzu nahi izatea, ez dakizer.wordpress.com adibidez, nahi baldin baduzu izatea, pues adibidez, arkakuso.eus, ere, izan behar duztu domeinua. Eta guzti hori kudeatzea da oso zaila, ze bueno, nik bere garaian kontratatu nuen bat, ordaintzen dut, tokatzen denean, baina ja aldatu egin zen nik kontratatu nuen enpresa erosi zuelako beste enpresa handiago batek, eta erabaki dut aurten enpresa aldatzea. Hau da, nire hostinga eta nire domeinuaren jabeak nolabait, edo alojatuta dagoen enpresa enpresa hori aldatzea. Bat txikiago batetara eta de hecho eski Mastodonen jarri nuen eta gomendatu zidaten, de hecho. Jon Lizek hemen gaien aditua dela aitortuta edo jarri du komatxo artean. Odeia beste norbaiten ordenagailua da. Eta WordPress erabiliz eraikia. Hori da. Uste dut ez dagoela, Joli sufritzen ari dela. Bai. Sekzio honek. Eskini diogoea nahi duen zuzenean sartu gurera. Baina, bueno, zu bitartean Arkakuso jarraitu zure penuria kontatzen. Bueno, eta hori, eta klaro, dira oso jatorrak enpresa berri honetako pertsonak, oian eske ni sentitzen naiz, Rajoy gaztetxe batean baino galduago. Orduan esaten diate, bai, egin behar duzu, kopiatu behar dituzu eta ni, non daude? Osea, sentitzen galduta zaude. Bai, oso galduta. Baina, esan behar dut, pazientzia handia izaten ari direla, eta bueno, manuala prozesu horretan, eta hori kontatu beharra nuen. Ze askotan badirudi, akaso, pues, ordenagailuekin ibiltzea edo gaitasun digital handiagoak izateagatik, pues, dena kontrolatzen duzuela. Ez da nire kasua behintzat. Ez zidaten instalatu programa edo jakintza hori, Matrixen. Ai, kotxaua. Etorri zara ekipamendu partzialarekin. Bai. Kotxean bezala, leio igogailu automatikoak, direkzioa lagundua eta aire girotua. Baina ez daukzazu eserleku kalefaktableak esaterako. Zure horrela. Hori da. Kotxaua. Hemen pena da, guiruok ere, ez garela oso adituak gai honetan, eta laguntza ezin eskaini, Arkakuso. Bueno. Badakizu nork dakien askortaz, adidez, Unai Elordi Hidalgo. Noiz dator, bihar dator Unai Elordi Hidalgo, ez? Bai, bihar datorko da. Bihar datorko da bigarren kafera. Nadozu, esango diogu audio tutorial bat dialtzeko, Iruñe. Venga. Zagitain erresa den asuntoa, baina. Ez. Eta gainera, klaro, enpresa batetik bestera aldatzen denez ere, pues, kudeaketa panela eta hori ezin zaituztain beste lagundu enpresa berrikoek. Orduan, pues bueno, banago saltxeatzen. Agian bapatean erortzen da nire webgunea edo Euskal Herriko munduko internet osoa, bueno, ni ez naiz izan, edo bai. A ver, eski kontua da nik ikasi nuela ordenagailuan, nire amak ekarri zuen ordenagailu zaroietako bat nik 6 urte nituela, eta esaten zian, bakarrik, solitarioan, ze joku aspergarria, edo buskaminan. Pues ni aspertzen nintzen pilo bat, eta paint. Eta... Nik onatu behar dut buskamina oso zalean nintzen. Ni ere baitare. Orduak pasan nintzen. Bueno, total. Aspertzen nintzela eta azkenean bukatu zuen ez batean, baizik eta bitan formateatzen. Egoten nintzelako saltxeatzen. Baina horrela ikasi dute. Edo ez.
Eta Jon Lizek dio, baina zertarako barkatu. Zer aldatu da? WordPress bertsioa? Ez Jon Liz, aldatu dira gauza asko. Arkakuso kiliatu du, joan da pixkate moderna, eta da... Dominua transferitu ditu dela beste enpresa batetara. Eta desegituratu zaio bere sorkuntza artistiko informatikoa. Arkakuso, guk ezin zaitugu lagundu gurentzuleek ere ez, baina Jon Lizek, baina ezkara hasiko hemen, saioaren erdian zuzenean, horrelako asistentzia tekniko ematen. Beraz, konta iguzu ze gertatzen zaizun Ikearekin. Ai, jarri musika. Ai, itxoin, prestatu behar dut. Bueno, bitartean, kontestuan jartzeko. Hau da, Nafarroako hezkuntza... baina gauza gehiago ere badauzkago, ez? Hemen webguneekin arazoak izaten ditu Arkakusok, baina guk batzutan teknologiarekin ere baita ere, ordan, igual beste gauza batzuk. Nik aipatu nahi nuen Iruindarrak podcasta zuzenean kontu hori interesatzen zaidala, ze plan bila nabil egun hauetarako, eta plan hori polita iruditu zait Arkakuso, ze kontatu behar didazu? Begira, bihar, martxoak 7 da, kriston planazoa, Iruñera etortzeko Iruñekoak edo Iruñerrikoak ez bazarete, hurbiltzeko. Hartzen dituzuen lehen txatean jarri du Jon Lizek garrotikoak aspaldi ez dituela jan. Bueno, aukera polita da, garrotikoak hartzeko, egun pasa etortzen baldin bazarete ere, bazkaldu dezakezu herrikon, katakraken, geltokin, einopian nahi duzuen tokian goxo, eta gero atxaldeko 7etan Iruñeko gazteriaren etxean, egongo gara Amets eta biok, Iruindarrak podcasta zuzenean egiten izango da, akaso egingo dugun zuzeneko bakarra, ezakigu momentuz, bai. Hoi da marketing teknikarik onena Arkakuso, guantxe egin dezuna. Osea, jendeari esatea azkena izango dela, agian bai, agian ez, orduan esaten dugu besteok, azkena izango balin bada, hau aprobetxatu egin behar dugu aukera hau, eta joango gara bai edo bai. Oso ondo Arkakuso. Webguneekin ez zara moldatzen, baina hemen saltzen eta jaipa egiten, zoragarri, Egia da, mila esker. Eta kontua da, ez garela bakarrik egongo, gonbidatu bat izango dugula, oso gonbidatu berezia dela Andrea González youtubera, eta, bueno, kontua da, guk saio bakoitzean hartzen dugula gai bat izpide, eta hitz egiten dugu horren inguruan. Orduan plantatu ziguten gazteriaren etxetik formatu hori egitea, eta esan genuen, zer egingo dugu, martxoak 8 urrengo egunean denez, gure referentez hitz egitea. Ze oso garrantzitsuak dira, eta ezinbestekoak benetan emakumeen papera aitortzeko, eta emakumeen bisibilitate hori areagotzeko, eta etorkizunara begira benetako berdintasun batean bizializateko. Guztiz ados nago, esaten duzunarekin, Hora gure erreferenteak eta erreferenteak sortzen jarraitu behar dugu, hemendik urte batzutara, agian neskato gazteren batek esango du, nik izan nahi dut youtuberra Arkakuso bezala. Hori da, Andrea González bezala. Izan nahi dut web kudeatzailea Arkakuso ez bezala. Arkakuso, zure webunea oraintxe dago Ikea suntsitu bat bezala. Baina Ikeak bestelako paralelismoak eskaintzen dizkigu. Papá. 18. Donde caben 2, caben 3. Y si caben 3, tú también. Donde caben 2, caben 3. Donde caben 2, caben 3. Eta, bueno, hau esan dezakegu dela Nafarroa garaiko hezkuntza departamentuari gustatzen zaion abesti bat, edo behintzat esaldi antza denez, bueno, haserrenago,
ez da antzematen, baina kabreatuta nago, bueno, ni aurten hemen kolaboratzen egoten banaiz ere, sare sozialetan eta beste hainbat lekutan, nire komunikatzaile edo kazetari lanetan, gaur egun nire ogibide nagusia da irakasle hezitzaile izatea aurten Iruñeko hezitzaile eskolan, eta kontua da, pues, jale badago ez dugulako espaziorik gure eskolan, berez badaukagu beste eraikin bat ezin dena erabili obrak egin behar dituztelako, eta orain gainera badirudi obrak denbora desentekoak eta obra handiak izango direla, eta bueno, guk aldarrikatu izan dugunean, espaziorik ez dugula, obra hori proiektatuta badagoen arren, badirudi hezkuntza departamentuak esaten duela ezetz. Badugula soberan, baina momentu honetan pues, gure ikasleek ezin dute euren kurrikulumetan, hau da, legeak ezartzen duen espazio minimoak erabili, adibidez, pues, ez ditugu adierazpen tailerrak, ez ditugu espazio ezberdinak. Orduan, karo, nola lanbide heziketako ikasketa batzuk nola garatu ahalko ditugu, gainera ez badute, sikiera hezkuntza departamentutik eurek araututako ikasketetan zehazten diren espazio horiek eskintzea bermatzen. Orduan, pues, hortxe gaude, bueno, luzeagoa da, egunkari eta hainbat Davidetan, adibidez Euskal Herria Irratian nire lankide batek aipatu zuen, elkarrizketatu zutela eta aipatu zuen pixkat zer gertatzen den, eta bueno, informazioa nahi duenak, nirekin hitz egitea eta helaraziko diegu, baina ez da irakasleon kontua, ikasleak ere atera dira aldarrikatzera, eta, ojo, familiak ere. Azkenean, kontuan izan behar dugu gure eskolan, oso kuriosoa kakotxen artean, ze gure eskolan eskaintzen den formakuntza komunitatearen eta zerbitzu kulturalen familia profesionaleko ikasketak dira, eta ze kasualitatea justo zaintzen lan edo eremu profesional horrekin lotutakoa izatea pixkat azkenerako edo utziena dagoen hori. Kasualitateak kakotxen artean horregatik da. Zaintza beti azkeneko postuan, baina atzerago dagolako. Egoak ebak iban izkio. Hemen txatean saltxa daukagu, A ber, berriro dator, Jon Liz. Jo, bigarren kafea publikoarekin noiz berriz? 1000. Bai, eta hori izango da ekaina hasieran. Eta hor Seguro? Bai, ez? Ekaina hasieran egokitzen da. Bai, ez altzen maiatza aukera. Bueno, maiatza aukera ekaina hasiera. Zantzen duten ekaina hasieran. Bale, barkatu. Zehaztasunez nortu beharko dugu, gaur 935 baldin bada, 75 saio barru. Haus, bai, egingo dugu, kalkula. Eta Indio Jorge galdetu du, zer egingo dezue, Fermin eta konpainia bezala? Kontzertu bakarra izango da, eta gero beste fetxak jarri? Hori askok egiten dute, Bai. Modan da, bai. Mitoaroarekin ere gertatu zen. Inciso, nire urtebetetzerako geratzen dira 2 hilabete eta 16 egun. Osondo, eta hori maiatzaren 22, ez diot kalkulatzeko. Bai, bueno, eta inauterietako 343 egun. Kalkulatzeko egungarren saioa. Bai, noski, kalkulatuko dugu egungarren saioa, kalkulatuta, Arkakusionen urtetarako, zenbat egun geratzen diren. Obviamente. Erantzun diogu Indiokerri, data bakarra eta magikoa, salbo espenik gabe. 1000. saioa izango da, bat eta bakarra. Eta magia maik egingo du. Baina gure saioaz ari ziren? Ez ziren gure saioaz. Ari ziren Arkakusionen podcastaz.
Pues bai, data bakarra. Eta Data bakarra, bai. Zer arkakutxoren podcastaz. Jo, aritu gara izketan, bihar egin behar dutela. Jo, eske hemen ari dira, zulo konversazio batzuk sortzen ari dira gure txatean. Zer arkakutxoetan podcast. Zaben Jon Lize dio, no, ba igual bada horresaka, Arkakusota zain nintzen, bai. Bai, ba, noski konturatu naiz. Baina, bueno, biagarrena ere aipatzeko baliogarria izan dela, Guk autobomborako aukera ez, bueno, autobombo. Guk ez badugu, hemen kristo guztiak egiten da autobomboa. Guztiak. Eta zera, guk ze egingo dugu. Arkakuso, ba, zer esango dizugu? Kakapilla... Gonbidatua egongo naiz. Ze barkatu? Biagarrenera gonbidatuta egongo naiz. Hombre, noski. Baina fizikoki, Horen honetan ez antolatu kontraprogramazio aurrekoan bezala, Eramango ditut garrartikoak kandelekin akaso. Ni Bai, urte betetzea ospatzeko. Eta indiokerrek pastatak. Pastata goxoak. Baina horrela Mila garrotiko galdetzen du Jon Lizek, Arkakuso, ba, hainbeste igualestik izango. Kontua... Eun garrotikoekin nahikoa daukau. Zema balio du garrotiko bakoitzak? Euro eta 50. Kiloak 14. Ama euro garrotiko kiloa. Bai. Ados. Ondo, ez? Ez jakin nahi enpresa jakin, beste zer gabe. Kilo batekin ez dago iristen, 10 kilo gutxinez. Ba, ez daukago ditu horretarako. 10 kilo garrotiko behar ditulai. Zintzo izan, gutxi gastatu, buelta kamari, eta datorren azten ikusiko dugu elkar. Muxo handi bat! Jon Lizek dio, eskatu nituen 6 garrotiko kaxa batean eta kilo erdi garrotiko. Berdina da, esan zidan. Horrek esan nahi du garrotikoak 80 gramo pisatzen dituela. 83. Wow. Txoin, orduan kiloa zen garrotiko dira. 12. 12 garrotiko, 15 kilo bat. 10 kilokin 120 garrotiko. Bueno. Hori tamainan, hori oso ondo. Oso ondo, ados, vale. Ba, hemendik agurra guztioi, hemen txatean bide lagun izan zaituztu noi, Jon Liz, Indioker, Gorka, ez da egite Arkakuso bera ibiliaen bueltaka, sustatuko lagunak, hemen ibili dira ere saltxan, nekane altzelai ere, gaur ez da... egunero musu bialtzen digun... Edita egon da, Edita brokos ez dut ikusinik. Ez alda... Gaur ez goiuri hori atzu izan zen. Azkenean Jon Liz garrazi izango du eta gea gongo da hemen, Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunan ez dakit ikusiko zaitugun... Ikusi bai, saietuko naiz bizita egiten Galiziar batekin, Kiko Kadabalekin, baina bueno, urrengo hilabeten gutxi etorriko naiz. Mai Gorostiaga Pozo excedentzia eskatuko du, aho, jaialdian erabate murgiltzeko, baino... Bisitak egingo dizkigu. Artistekin eta horrelako figurekin bai ingo ditu. Aizue, ba igual, garrotikoa beharrean Galiziar batekin bazatoz, empanada gallega. Earra, bai. Galiziar empanadatxo bat, goiuri, ondo. Kunka Ribeiro. Goiuri zeizarandia, bihar arte, bihar asteko azkena. Jo. Entzuleo, gu bagoaz bihar, gehiago, hementxe bigarren kafean. Orain informazioaren txanda, naiz irratian, zaindu asko, musuak, besarkadak. Jo. la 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 la
Keep calm and bigarren kafea.